Euskal Herria Bilduk egin nahi duen lehen urgentzizko balorazia helarazi nahi dio bere harriari eta eta Europar batasunari baita ere, ez? Bueno, lenik eta behin guri tokatzen zaigu zorionak ematea Kataluniako herriari eta Kataluniako indar soberan ez? Nik uste dut badagola lehen titular bat arzo azpimarratu izan dutena eta nahiko garbia dena atzo independentismoak eta soberanismoak 78ko erregimena gainditu egin zuen eta egun da barro eta garren aplikatu dutenen indarren gainetik gelditu da, eta irabazlea atera da. Nik uste dut alako horik ezin daiteke laukatu, eta beraz guk gehitzen gera zorion horiek ematera indar soberanista katalanei. Taldi berean, ba, argita garbi aldarrikatzen dugu preso politiko guztien askatasuna, eta zentzu horretan uste dugu ere atzo Kataluniako harriak horren aldeko apustu garbia egin zuela. Ez. Bigarrenik kontestuari arreparatuta. Bueno, mundu guztiak oso garbi zeukan eta ukidu, hemen bat zegoela estadu operazio arraldoi bat, hautezkunde hauek konbokatzeko eta irabazteko. Bada, hautezkunde hauek konbokatu ziren independentismoa garaitzeko, soberanismoa suntsitzeko, eta arrepublik, arrepublikaren prozesua behinbeinean agortua gelditzeko. Hori zen kontestua. Eta horretarako ez dute arreparatu medioetan jendea kartzelan sartu dute, gobernuaren erdia erbestean daukate, eh, hainbat eta hainbat prozedura judizial martxan jarri dute, gerra psikologikoa egin dute, gerra ekonomikoa egin dute, beldurra helarazi dute gizarte horri, eh, enpresen inguruko eta egoitza fiskalaren inguruko segulako gerra psikologikoa egin dute, eta beldurrarekin jokatu egin dute. Horrek bazuen helburu garbi bat gure ustez eta helburua zen prozesua suntzitzea definitiboki, ez? Baina maitzak direnak dira. Eta sekulako parte hartze batekin eta mundu guztiak oso garbi zeukan ero hori zen estadu kalkuloa emaitza oso handi batekin independentismoak ez zuela arrabaladetuko gehiengo absolutua, ez? hori bueno, gertatu zitzaien hemen Ibarretxerekin ere, eta ematen du estatuak gutxitan ikasi egiten dula, baina emaitzak emaitzak tira. Eta naiz eta komunikabide batzuk emaitze horren inguruan filigrana asko egiten dituzte, atzo bezala, independentistak eguneko berrogeta, berrogeta zazpi kakotx bost dira. Eta unionistak eguneko berrogeta iru kakotx berrogeta lau. Eta gero badira autodeterministak direnak, ezin daitezkenak nastu besteekin, zazpi daukatenak. Eta beraz, erreferendu bat balitzateke eta hor hiru aukera egongo balidatezke independentzia, konfederazioa eta unionismoa independentziak irabaziko Eta hori ere berriz ere oso argi gelditu da. Hirugarren erreflexioa. Zein da galtzaile nagusia? Galtzaile nagusia estadua da. Eta galtzaile nagusia PP da. Eta horrek ekartzen gaitu egitera hirugarren erreflexio hau eta da. Zemotatako demokrazian bizigaran nun pepek eguneko lauakin Katalunian, eguneko lauakin Nafarroan, eguneko lauakin Ibuzkoa, Araba eta Bizkaian agindu egiten du. Eta ez hori bakarrik, nolatan da posible porzentai horietan mobitzen den alderdi batek erabakitzea gure eskuntza politika, gure politika ekonomikoa kirol selekzioekin jokatu dezakegun eroez munduan, erabakitzeko eskubidea daukagun eroez. Nola da posible? Eguneko laua du Katalunian, eguneko laua du Nafarroan, eguneko amarrera, pixkat gehitxo, amar baino geitxo, dauka hiru probintzia hauetan. Eta beraiek agintzen dute, hola, esaten du Alonso jaunak, bederen hiru provintzia hauetan. Horrek ematen digu, E, aditzera zemotatako e, demokrazia sistema batean e, bizigaren, bizi garen, ez? Eta hori gutxi izango baliz atzo ja iragarri zuten zeingo duten. Eta zeingo dute? Emaitzak ez eta errepresioan sakondu. Atzo PP berriz ere esan ziguna izan zen, nik jarraituko dut nire bidetik. Gaur gorenak ireki du ero iragarri du, badela beste prozedura batean, hainbat eta hainbat jente, epaiketarako bidean jarriko duna, eta beraz, esaten digutena da, gu ez gera demokratak, guri berdin zaizkigu emaitza elektoralak, gu beti irabazten dugu, guk indarra dukagulako. Eta hori da dagoen panorama. Eta nik uste dut, Euskaldunak, behartuta gaudela, EH Bildu, aspaldi esaten ari den bezala, hori aurre ikustera. Hemen beraz, errepresioa dator. Ez dator soluzio bideak hemen berriz ere judizialki sakatu ingo dute. Ez dute eta ez dituzte onartzen emaitza lektoralak. Ez dakite irabazten eta are gutxiago galtzen. Eta hori berriro ere frogatua geldituko da. Ona ekarrita emaitzak ona ekarrita esan dezakegu hiru probintzia hauetan inguru honetan Araba Gipuzkoa eta Bizkaian gauza e, nola ere aztertzeko moduko gauza gertatzen ari dela. Guk eskaintza bat egin genuen orain gutxi eta gogoratu nahi dugu gauza bat. Hemen hauteskunde autonomikoak egin zerenean hiru probintzia hauetan mundu guztiak lehendakariak barne esan zuen hemen hiru esparru daude oso importantea direnak. Politika sozial eta ekonomikoa, bakea eta alkarbizitza eta autogobernoa. Bueno, egin dezagun balantze bat politika sozial eta ekonomikoetan, sozioek, gobernuan, ez dira doz jarri. Etzaukaten eredu fiskal berdina, eta azkenean eredu fiskalak multinazional batek erabaki du, zenakoa izango den. Baina, beraien artean ez daude adoz horretan, beraz, hanka nagusi hoietan, bi sozioek ez daude adoz. Joan gaitezke baketa konbibentzia alorrera. Hemen, miliaka torturatu izan direnaren txostena egiten denean, Alderdi sozialistak esaten du hori ez dela bere txostena. Eta berak ez duela inongo ardurarik txosten horrekin. Beraz, ukatu egiten du, hemen milaka torturatu izan direla. Oda, pako Etxebarria lideratutako eta zientifikoki egindako ikerketa baten aurrean, zesaten du alderdi sozialistak nik ez dute zer jakin nahi horrekin. Bigarren arroan, ez daude Hirugarren Irugarren arroan, autogobernuan, ez daude Beste egunean, Euskal Herri Heltzalea, Podemos eta EH Bildu bat egin zuten erabakitzezko alde. Alderri sozialista etzen oregon. Beraz, gobernu haul baten aurrean gaude. Momentu honetan. Eta beraz, gobernu bat, nun ez dagoen ados, beraiek plantetutako hildo nagusietan. Eta hori da realitatea. Nafarroan, zorionez, oraindik badago impulso bat, aldaketaren alde, eta badago oso akordio zabal bat, aldaketa horretan sakontzeko. Eta Nafarroan zorionez, nabarrometroak agintzen duen bezala, Nafarren gehiengoak badator autogobernu gehiago nahi duelakek, nahi alekin, eta baita erabakitze eskubidarekin ere bai. Eta beraz, errealitate hori argita garbi ikusten balin badugu, ze tokatzen da egitea horrein? Tokatzen da horrein, berriz ere, jendeari egia esatea. Tokatzen da, jendeari esatea, soberanistek irabazi dutela erregimenak galdu duela eta lata ere erregimenak ez dituela onartuko emaitzak eta represioaren aldeko apustua egingo duela. Eta ciudadanos bezalako indar bat bere burua ikusten duenean indartua horrek esan nahi du Espainiar gizartea eskubira egingo duela. Eta hori ez da albiste ona. Beraz, guk ze uste dugu egin behar dela momentu honetan argita garbi. Guk uste dugu. Baina farroan, bai eaen, Euskal Herrian, Gehiengo demokratiko bat artikulatu behar dela. Europaren aurrean eta estatuaren aurrean. Zertarako, Europaren aurrean eta estaen aurrean esateko da zute arazo bat Kataluniarekin, zuen arazoa strukturala da, Euskaldunak ere nazio bat ge eta arabaki nahi dugu. Eta Europari esateko rajoiren rezetak ez dute balio, rajoik arazo struktural bat du estadu bertebraziorako ez du eskaintzarik. Eta hemen ez da Katalunia eta Madridek arteko afera bat, baizik eta Euskaldunak ere, hor gaude. Eta hori da, gure ustez egin behar dena. Zertarako, gure jendea babesteko. Gure jendearen interesak babesteko. Eta nola ere jendea defendatzeko. zen eta datorrenaren aurrean, babestu egin behar dena. Eta guk uste dugu, sekulako aukera ireki zeigula momentu honetan, Euskal Herrian ere, gehiengo demokratiko berriak osatu eta gehiengo demokratikoiek plazara ekartzeko. Berriro diogu, ez bakarrik Estadu Espainolaren aurrean, baizik eta munduaren aurrean eta Europaren aurrean. Hori da, EH Bilduk egiten duen proposamena eta horretan eta horretarako lanean jarraituko dugu.